urteko ikastaroa dira gaietan sakontzeko, hausnartzeko eta eztabaidatzeko unea, eta jardunaldi hauetan hortaz asko egingo dugula, eta hortaz gain bestelako ekitaldi kulturalak eta egongo dira, eta oso bi egun interesgarriak izango direla uste. Aurten antolatu duguna, berbada bati baino gehiago titulua harrigarri egin zaio. Euskara generoa, jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua, beste modu batez esan diteke sinpleago ez, edo esaten da sinpleago. Alegia, nola kudeatuko dugu, edo zer egingo dugu, kultura aniztasuna ulertuta bere esparro guztietan eta bere espresio guztietan, zer egingo dugu horrekin, euskararen normalizazioan eten bat izan gabe, areago euskararen normalizaziotik pasa gabe, areago euskararen normalizazioa bultza dezan, areago euskararen normalizazioa bultzatuz, aipatzen ditugu identitate modu horiek, generozkoak direnak, edo jatorria, migrazioa, esan genezake, bertakoak ere bai, klasea, beste modu esan diteke, prekaritatea, guzti horiek nola pasaraziko ditugun, gizarte justuago bat egiteko ez da. Zergatik jartzen dugu gurutzatzen diren tokia, bai? Badago feminismoaren barruan, feminismo intersekzionala deitzen den joera bat, eta momentu honetan ez da berria, 80ko hamarkadan abiatutako pentsamendu joera bat da, baina egia da momentu honetan munduko leku askotan nolabait praktikan eta aplikatzen ari den pentsamendua da. Pentsamendu horrek esaten du nolabait identitate edo izate modu desberdinak bereziki menperakuntza identitatea direnean, alegia hizkuntz minorizatuko hiztuna edo generoari begira emakume izatea edo ez gizona izatea, ez da bakarrik emakume izatea, baizik eta eredu nagusitik kanpoko norbait izatea, klase sozial gisa baita ere menpeko edo prekario edo botere harreman horretan berago egotea eta jatorriaren nongotasuna nondi zatozen, nola zatozen, bai? Horrek ere, menperakuntza batea adierazten duenean, feminismo intersekzionalak esaten du, hori danak gurutzatu egiten direla. Horregatik, jardunaldiek alderdi akademikoetatik aparte, izango dute baita ere, ikastaro duetatik kanpo bestelako eskaintza osagarriak eta jendaurrekoak, eta nik horien errepaso txiki bat ingo dut. Batetik, uztailaren 12an ostegunean, Arria Hitz izeneko bilatitxo bat ingo dugu, bisita gidatu bat. Hor, Usurbilen bertan dauden arte garaikide edo arte modernoaren adierazten nahi errepaso bat ingo zaie. Josiko da Usurbilen 20. mendean egindako transizio bat, kultura etxinako edo kultura tradizionaletik kultura gaurkotuagorako transizio hori, eta hori ingo da arratsaldeko 6etan, bertan izango ditugu beste Remigio Mendigururen, Jose Luis Zunbetaren, Tapiaren, Arrastularen obrak ikusgai. Horrekin batera, horren ondoren hobeto esan da, izango dugu aukera baita ere Jose Luis Zunbetaren eta Uxoa Zunbetaren estudioa bisitatzeko. Eta ondoren, gaualdian izango ditugu bestelako emakizunak Mikel Laboa plazan. Mikel Laboa, ezagutzen duzue da, Usurbilgo gunean dagoen plaza bat, Zunbetaren mosaikoaren ondoan, gune nik uste